Ez dugula 10 urteko epean espero merkataritza txikia desagertzea, epe laburregia dela eta joera ikusita espero dugu aldatzen ez bada joera ere, hemendik 10 urtetara merkataritza txikia bizirik egotea, baina argi daukaguna da urtez urte gainberan dagoela eta ikusten dela datuak hor daudela eta ikusten dela gero eta gutxiago egongo dela 10 urteren buruan, baina segurazki gauzak ez badira aldatzen egongo da gaur egun baino askoz ahulagoa. Benetako helburua zela besteak mugiaraztea, ez? Eta nik esan dut arroa ez naizela izango, baina gure helburua EH Bildutik legealdia hasi zenetik ez zen izan merkataritzaren kontura protagonismo irabaztea edo bozkak irabaztea, baizik eta eztabaida politiko eta soziala mugiaraztea eta gai honi dagokion zentralidadea emotea. Edo emotea baino aitortzea berez gai oso garrantzitsua delako eta poliki eta horregatik esaten du besteak beste pozik nagoela hemen egoteaz, ikusten ari gara nola herri ezberdinetatik merkataritzan egoeran inguruan jakimina gero eta handiagoa dela, baita ere komunikabideetan eta baita ere beste alderdi politikoetan neurri batean gure ekimenek behartuta. Eta hori gure ustez pozik egoteko modukoa dela, alderdia, sigla eta bozkak baino garrantzitsuagoa politikan badelako gauzak mugitzea, gauzak aldatzea hobera alba da, ez? Eta kasu honetan lortu dugu gure lehenengo helburua, fokoa jarri dugu eta uste dugu hemendik aurrera eta batez ere egondako plenoaren ondoren merkataritza ez dela izango orain arte bezala, 2., 3. edo 4. mailako gai bat. EAen, gure erkidego autonomoan, enpleguaren 13–14% bueltan egongo da, sektore importantea da, barne produktu gordinaren 11% sortzen da hor, eta berez, jarduera ekonomiko bezala oso importantea da. Industriak gure ekonomiaren ardatza bada eta eztabaida politikoan sekulako zentralia dauka eta gure ustez merezimendu osoarekin, baina bakarrik honen bikoitza, datuak honen bikoitza dira, ez? Eta adibidez nekazaritza asko zapalagoa da eta gure ustez gehiago hitz egiten da askotan nekazaritza, abeltzantzaz eta lehenengo sektoreaz, askotan, kexak eta agenda partikular eta berezi aukatelako, eta hor ere berezita da dagoen arreta politikoa, baina, amapiko aldiz txikiagoa da ekonomikoki eta enpleguari dagokienez, ez? Lehenengoa esan dudana da, dimensio kuantitatiboa, baina maila kualitatiboan ere merkataritza sektore ekonomiko bat baino gehiago bada. Lehen irakurri dugun ipuin horretan, ikusten dugu eze punturaino, izen batzuk aipatu ditu, nik ez ditu ezagutzen, baina imaginatu hemengo denda errealak izango direla, eta segurazki zuei guztioi burutik pasazaizue, toki horietan eukindako esperientziaren bat, zure gaztaroren edo haurtzaroaren oroitzapen bat, azkenean gure paisaiaren partea direlako dendak, ez? Eta nik ez dut ipuin bat kontatuko, baina imaginatu orain ateratzen garenean egun kaskar honekin, ez da gauza bera izango da, jutea norabide batean, igual, bakarrik etxeak dauden zonaldera, edo beste norabide batean, igual ja ordu horretan dendak itxita egongo da, baina tabernak ere, nolabaiteko espazio sozial hori ardazten duten elementua direlako ere bai. Baina egunean zehar, dendak dauden tokietan, bizitza dago, mugimendua dago, orain sare sozial virtualen garaian gaude, baina den inguruan sare sozial errealak sortzen dira, hartu emanak, jendea ezagutzen da. Dendak ere importanteak dira, gertuko dendak eta merkataritza txikia importanteak dira, jende askorentzat, oinarrizkoak diren produktuak eskuratzeko bide bakarra direlako. Bizitza, merkataritza eta tabernak ez badaude, ez dago bizitzarik, eta horri ere eutsi behar diogu. Gainera, denda txikiek ematen digute aukera nolabaiteko personalizatzeko gure konsumoera. Nigo hartzen orduan esan dugu, bi faktorengatik oso importantea dela merkataritza, bereziki merkataritza txikia, dimensio kuantitatiboa eta kualitatiboagatik, baina 3. faktore bat gehitu behar diogu, eta da gaizki dagoela. Eta beraz, normalean gizartean eta baita ere politikan, ondo dagoenari ez diogu gehiegi erreparatzen, ez? Hobe ez ikutzea inkluso, berez baldin badabil, baina sektore hau gaizki dago. Sektore importantea da kuantitatibo eta kualitatiboki, eta gainera gainberan dago. Eta gainberan dago faktore ezberdinengatik.
Merkataritza txikia ez da desagertuko, baina segurazki urrats bat atzera emango du faktore eta elemento berriak agertu direlako. Gure ustez, bi importantenak dira lehiakide berrien agerpena. Alde batetik, lehenengoa kronologikoki agertu zirenan merkatalgune handiak, eta gero beranduago agertu den merkataritza elektronikoa. Eta horiek, egia da, eragina izan dute. Prebio bat egin beharko genuke, esateko, eta hau da perogrullada bat, baina azken 10 urteotan eman den krisi ekonomikoa eta krisi ekonomikoak eragin duen pobretze orokorrak eta erosmen ahalmenaren galerak ere bere eragina dauka. Eta jendearen poltsikoan diru gehiago sartzen baduzu, segurazki konsumoa eta baita ere merkataritza txikia suspertuko da. Hori da, nolabait esateagi, zero neurria. Guk ez dugu ukatzen, existitu behar direnik, baina ezin zaila ere alfombra gorria jarri eta ezin da ukatu ere efekto negatibo batzuk sortzen dituelako eta beraz merkatalgune handi horiek mugatu egin behar dela. Eta beste fenomeno bat, merkataritza txikia eragiten diona era negatiboatean da merkataritza elektronikoa. Eta hori ere, esan behar dugu, etorri dela eta etorri dela gelditzeko. Egia da, hori hor dagoela, merkatalgune handi buruz esaten genuen ere, honetaz ere esan dezakegu, eskaintza zabalagoa bada mundu digital horretan, eta uste dut, bidea ez dela horri bizkarra emotea, hori debekatzen saiatzea, edo, esaten den moduan, ponerle puertas al campo. Hori badator eta etorri da gelditzeko. Baina kasu honetan ere, onartu behar ez dena da, abantaila estra batzuk izatea. Eta lehia horretan, abantaila zilegiak ez diren abantailak eukitzea. Besteak beste, fiskalitate arloan gaur egun ematen direnak. Zan behar dugu, egoeraren errua gobernuarena ez den arren guztiz, gobernuek egindako hainbat neurri kaltegarriak izan direlare. Bai Madrilgo gobernuak, bai hemengoak. Egin dituzten gauzak eta egin ez dituztenak. Egin dituzten gauza okerrak eta egin behar zituen sustapen politikak egin behar zituztenak egin ez dituztelako. Eta zer da proposatzen duguna? Laburbilduta. Guk uste dugu, behintzat, 6 arlotan urratsak eman behar direla. Lehenengo da aitortza. Eta aitortza ez da soilik txalo batzuk emotea bizkarrean merkatariei. Aitortza horrek dakartzan ondorioak ere azumitzea. Besteak beste, eta lehen aipatu den moduan, aurrekontu mailan ere dagokion garrantzia emotea edo bentsat emoten hastea. Baina lehenengo da aitortza. Eta baita ere, gizarteari ere, trasladatu behar zaio ere, ardura partekatuarena, ez? Askotan instituzioen joera da, erantzukizuna hiritarrongan depositatzea, eta kasu hontan ere, tentaldi hori egon daiteke, baina hortan erori gabe, ezin dugu ukatu, azkenean, dendak erabiltzen ditugunok edo ez ditugunok erabiltzen, geu garela, eta beraz, gugandik ere, hasten dela ardura hori, ez? Egia da instituzioek politika egokiak bultzatu behar dute, besteak beste kontzientziazio politikoak hiritarrok horren sektore honen garrantziaz jabetzeko, baina azkenean bakoitzak hartu behar dituen erabakiak, eta beraz lehenengo pausua da denon kontzientzia, denon ardura partekatua instituziona eta herritarrongan, eta gero, noski, kontzientzia horrekiko koherenta izango den portaera bat eduki, herritarron kasuan, lehenengo merkataritza txikia eta instituzioen partetik ere dagozkion baliabideak eta politikak aktibatzen. Bigarren neurria da gure ustez gobernantza eredua. Gobernantza da politika batzuk kudeatzeko antolatzen diren egiturak eta harremanak antolatzea. Hori da gobernantza. Eta guk, lehen aipatu dut ze desastre izan den departamentu hau, baina esan behar dugu ere merkataritza elkarteak ahul daudela. Gizarte osoan, nagusitzen ari diren portaera individualistak eta asoziatzeko eta elkarrekin lan egiteko jarrerak ahultzen ari dira, eta hori ukaezina da, eta merkataritzan ere hori gertatzen ari da. Berez, asoziazionismoa ez dago egon behar zuen bezain indartsua, eta gure ustez lehenengo pieza izan behar du, hain zuzen ere hori, asoziazionismoa indartzea, neurria jartzea, elkarteak, merkatarien elkarteak indartsuagoak izatea, baliabideak emotea, eta baita ere
tresnak eta egiturak antolatzea erakunde horiek, elkarte horiek, eragina izatea, bere ahotsa entzunda izateko eta bere ekarpena erabakiak hartzerakoan ere eragina izateko, ez? Eta horri deitzen diogu gobernantza eredu berri bat. Indartu egin behar da departamendua eta sortu behar dira organo partekatuak, politikoak, instituzioak eta baita ere merkatariak, eztabaida hau antolatzeko eta sinergiak bilatzeko. Porque esan dut lehen, elkarteak ahul daudela, baina ahulak egoteaz aparte, askotan oso banatuta daude. Daude bi elkarte nagusia, Euskaldendak alde batetik, Euskomer beste aldetik, daude hiriburuetan hiri plataformak deitzen direnak, badaude ere herrialdeka merkataritza ganbarak, baina askotan sukaldaritzari buruz esaten dena bi pertsona daudenean sukaldatzen platerrean edo gatz gehiegi edo gatz gabe, ez? Askotan hori gertatzen da. Programa batzuk eta ideia batzuk egiten dira errepikakor batean, eta beste lehentasunezko planteamenduak edo programak ez dira martxan jartzen, ez? Orduan, gobernantza eredu partekatua zeinean asoziazionismoak dagokion garrantzia eta pisua eduki behar duen. Hirugarrena dira leia desleialaren mugatzea, ez? Lehen aipatzen dituen merkatalgune handiak, egon behar dute, baina egon behar dute abantaila estrarik izan gabe. Eta sortzen dituzten externalidadeak edo bere jarduerari lotuta dauden kalteek ere eduki behar dute ondorio bat. Zer esan nahi dugu? Espazioa munduan eta gurea bezalako herri txiki eta populazio densitate handikoa espazioa da zerbait garestia. Hauek okupatzen dute espazioa. Gainera, hortarako, edo merkataritza eredu hori aurrera egoteko, behar dira kotxeak, behar dira azpiegiturak. Azpiegiturak denon artean ordaintzen ditugu, denon artean mantentzen ditugu. Edozein merkatalgune berri egiteko, behar da rotonda bat, errepide bat, gero mantenimendua, trafikoa bultzatzen da. Orain, suposatzen da, aldaketa klimatikoaren kontzientzia behingoz, gainditu dituela betiko ekologisten mugak eta gizarte osoa, eta baita ere, espazio politikoa hartzen ari dela horren garrantziaz, kotxearen erabilpenean oinarritutako merkataritza ereduak ere eduki behar du horregatik penalizazio bat. Horregatik proposatu ditugu bi gauza, alde batetik zerga, eta atzera bota digute, baina saietuko gara beste aldetik zerga bat ezartzen, Nafarroan badago, beste tokietan badago, da metro kuadro bakoitzeko kuota bat ordaintzea, edo zerga kantitate bat ordaintzea. Hemen EAen 800.000 metro kuadro daude merkatalgune handietan, beraz, 800.000 metro jarriko litzaio, 10-12 euro metro bakoitzeko, lortuko nituzke, 10-12 milioi euro, eta horiek oso ondo etorriko litzaizkiguke, beste politika batzuk bultzatzeko, besteak beste lehen aipatu duguna, aurrekontua merkataritzan igotzeko. Beste neurri importantea, eta hau nik uste merezi duela azalpen bat, bada merkatalgune handi gehiago jartzeko debekua hirien periferian. Badakizue zentro hauek behar dutela espazio oso handi bat, espazio hori berez soilik egon daitekela, hirietatik kanpo, bestela oso garestia izango zelako, eta duela gutxi legebiltzarrean ekainan lortu dugu lege bat aprobatzea debekatzen duela merkatalgune handi gehiago hirien periferian jartzea. Hau izan da borroka luzea eta gogorra, baina azkenean lortu dugu. Ez naiz gehiegi luzatuko, porque ja bagoaz aurrera eta denbora dezente eramagu, baina 2015 arte, bazegoen lege bat, araudi bat, lurralde arloko plana, lurralde plan sektoriala, hori debekatzen zuena. 2015ean, Madrilgo Tribunal Supremoak bertan bera utzi zuen lurralde arloko plan hori, esaten zuelako, Bolkestein zuzentaragua, hau da, Europako zerbitzuen direktiba urratzen zuelako. Zergatik, debeku bat jartzen zuela merkatalgune handiei, merkatalgune edo merkataritza txikia babesteko aitzakiarekin. Eta tribunalen arabera horrek urratzen du lehia azkearen printzipioa. Beraz, tribunalak esan zuen, posible da mugatzea merkatalgune handiak, baina ez da posible erabiltzen ari zareten arrazoiak. Orduan, aila dejo. Zer gertatu zen, gobernuaren partetik azkar erantzun ordez eta berformulatu ordez lurralde arloko plan hori edo legedia
onargarriak diren arrazoiak emoten berriro muga hori ezartzeko, utzi zuen denbora pasatzen, eta azkenean tarte horretan, Euskal Herrian, batez ere Gipuzkoan dauden merkatal gune guztiek eskatu zuen beraien instalazioak zabaltzea. Hori batez be Garberaren aritik etorri zen, ze Garbera izan zuen gainera, gauza hau tribunaletara eraman zuen eta epaiketa irabazi zuena, baina gero sartu ziren Donostia aldean, Usurbilen eta inguru horretan Lasarten ere beste proiektu batzuk. Orduan, klaro, guk ikusten ari ginena zen, gobernua nahi zuela denbora pasatzen ustea, proiektu horiek aurrera eramateko, eta gero, igual etorkizunean, berriro, lege murriztatzaile bat jartzeko, baina dagoeneko ja, zulo horretatik, hainbeste proiektu pasa ondoren, ez? Eta horregatik, oposiziotik, lortu genuen oso aliantza berezi bat, Elkarrekin Podemos, PP eta Euskal Herria Bildu, eta aurkeztu genuen lege proposamen propio bat, denboraz aurreratzeko, eta gobernuaren jokaldi hori denbora pasa hori neutralizatzeko eta legea lehenbailen indarrean sartzeko. Eta hori lortu genuen ekainan, eta hortik aurrera ezin da jarri merkatalgune handi gehiagorik hirietatik kanpo. Egia da, lege hori aprobatzeko bezperan, Hondarribin alkateak aurkeztu zuela proiektu baten hasierako onarpena, eta gu legea egiten dugunean ezin dugu bertan bera utzi dagoeneko martxan dauden proiektuak, aprobatuta dauden proiektuak, horre sortzen ditu kalte batzuk, eta epaitegietara joko zuten proiektu horren sustatzaileak, eta orduan azken sedapenean edo legearen azkenengo disposizio batean planteatzen zen, legea indarrean sartu orduko hasierako onarpena zeuzkaten proiektuek, horiek aurrera jarraitu alzutela. Eta justu hasierako onarpen hori aprobatu zen bezperan eta legearen efektua saiesteko nahian, ez? PNV Hondarribin buru belarri tematuta dagoela Zaldunbordako makro-outlet bat martxan jartzeko. Eta ja, gongo naiz amaitzen, beste bi faktore importante edo hiru faktore importante aipatu nahiko nituzke, lehenengo sustapena, porque claro, pizkat orain arte negatiboa izan da, eta beti gaizki egin diren gauzak, edo gaizki egiten diren gauzak neutralizatzeko, ez? Baina importantea da sustapen politiko eraginkorrak egotea. Importantea da ondo antolatzea, importantea da kompetentzia desleialari muga jartzea, baina importantea da ere merkataritza dauzkan arazoi aurre egiteko tresna eraginkorrak martxan jartzea. Hor, egia da, tresna batzuk existitzen direla eta batzuk indarrean daude eta eraginkorrak dira, baina biderkatu egin behar dira beraien efektuak. Eta egin behar da, batez be, etengabeko elkarlanetik, elkartekin eta merkatariekin. Adibide asko daude, zuk aipatu zuen denda historiko eta tradizionalen irudia sortzea, bultzadatxo bat emoteko, denbora luze batez, negozio bat irekita mantendu duen jendearentzat momentu batean zailtasun bat eduki dezakenean, edo jubilatzen denean eta ez daukanean nori pasa negozio hori, denda horientzako babes figura berezi hori sortuta, lehentasunezko neurri batzuk aplikatuko zaizkie. Transmisioa ez da soilik denda historikoen arazo bat, askotan jendea jubilatzen da, negozioa badabil, baina ez dute topatzen familian edo inguruan persona bat, orduan transmisio sistemak ere hobetu egin behar dira. Digitalizazioa importantea da, digitalizazioa bai denda fisikoaren digitalizazioa, baina baita ere merkataritza elektronikoaren bidez denda txikien produktuak saldu ahal izateko programa eta proiektuak egitea. Importantea da saretzea merkataritza txikiak eta Euskal Herriko ekoizleak saretzea bertako produktuei ere lehentasunezko irtera bat emoteko denda txikien bidez. Hori guztia eta askoz gehiago egin behar da. Egin behar da gobernantza eredu partekatu eta eraginkor baten bidez eta egin behar da baliabide ekonomiko nahikoekin. Eta aipatu nahi nuen amaierako lan eskubideen defentsa ere. Uste du merkataritza txikian normalean, baina ez beti, baina normalean lan baldintzak ez dira hain prekarioak merkataritza handian bezala. Besteak beste merkataritza handian, merkatalgune handien lan hitzarmena daukatelako, eta hori estatu mailan sinatutakoa da, eta aldiz merkataritza txikiaren lan hitzarmenak nahiko gora beratsua da gaia, baina saiatzen dira hemen herrialdekoak izaten eta hor lan baldintzak hobeak dira.
errespetatu egin behar da ere, kasu honetan, merkataritza txikia baino, merkatalgunea handien langileen konziliaziorako eta atzenaldirako eskubideak eta hortarako importanteak dira jai egunetan ez irekitzeko dinamikak, hori sindikatuek bereziki ondo bultzatu dute eta orain arte lortu dute. Eta duindu egin behar da sektorea orokorrean, ezin dugu ahaztu sektore oso feminizatua dela, eta hor dago soldata arrakala famatua, besteak beste, emakumeak daudelako gutxiago kobratzen diren lanpostuetan, edo agian beste era batean esan da, normalean emakumeek garatu dituzten lanpostuak errekonozimendu salarial gutxiago izan dutelako historikoki, baina kontua da, gizonezkoak gehiago daudenez industrian eta hor soldatak handiagoak direnez, eta emakumeak gehiago daudela zerbitzuetan eta presentzia oso handiarekin merkataritzan, hor ikusten dugu nola generoen arteko desberdintasun ekonomikoak areagotuko dira, sektore hau ez bada duintzen eta ez bada dignifikatzen ikuspuntu ekonomiko batetik. Eta amaitzeko, ni beti erabiltzen dut metafora bat, merkataritza txikiari eman behar zaion garrantziaz. Eta lehen aipatu dut pasadaz, baina orain bueltatuko naiz, da nekazariena, ez? Nekazaritza guztiok onartzen dugu jarduera ekonomiko baino gehiago dela. Nekazariek ez dute soilik ekoizten ezinbestekoak diren gauza batzuk, ez da makala egiten dutena, ez? Bizitza mantentzeko ezinbestekoak diren produktuak sortzen dituzte, baina hortik haratago ere badira espazioaren antolatzaileak, hirien arteko utxuneak ez izateko, bizitza egoteko, paisaia antolatua egoteko, mendiak zainduak egoteko, ardura soziala edo ekonomiatik haratago daukana, lehenengo sektorea jendeak egiten duena, ez? Nire ustez, merkatariek antzeko gauza bat egiten dute, hiriaren paisaia antolatzen dute, hiriari bizia ematen diote, eta lortzen dute, kaleak ez izatea soilik pasatzeko toki batzuk, baizik eta bizitzeko toki batzuk, ez? Horregatik pentsatzen dugu, lortu behar dugula, hori aitortzea eta aitorpen horren ondorioz, politikak eta konpromisoak ere etortzea eta horretan gaude. Eskerrik asko. Zuri eskerrik asko.